Kaixo, ongi etorri magazinera. Gaur asteazkena maiatzak 25 hizketalditxo bat izango dugu Pascual Rekalde euskaltzain osoarekin, izan ere 2020an euskaltzain oso izendatu zuten eta orain pasaden astean Amaiurren bere sarrera hitzaldia egin zuen eta kontu guzti horietaz solastuko gara berarekin, baina has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Asteko efemerideak. 1921 maiatzaren 25 zen, Wormseko dieta bukatu zen Carlos lehenengoa Espainiakoak Wormseko ediktoa promulgatu zuenean. Horren arabera, Martin Lutero proskrito egin zuen eta bere idatziak izan edo irakurtzea debekatu zuen. 1787an Ameriketako Estatu Batuetako Filadelfian konstituzioa idaztea erabaki zuten eta George Washington egin zuten presidente. 1885 urteko maiatzaren 25an Ingalaterran Oscar Wilde irlandar idazlea hartu zuten atxilo Londresen, beste gizon batzuekin lizunkeriatan ibili zela salatapean. Eta 1977an Ameriketako Estatu Batuetan estreinatu zuten George Lucasen Galaxietako Gerra sagako lehen pelikula. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 25 da asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Carlos hirugarrena noblearen gurutzeak jaso dituzten 5 pertsonek foru komunitatearen proiekziori eta ospari egindako ekarpen nabarmena aitortu du Nafarroak. 31 gazte nekazaritza eta abeltzaintza sektorean sartu dira Indian nekazaritza prestakuntza amaitu ondoren. Nafarroko gobernuak nazioarteko asilo programetan baztertuak izan diren iheslari kalteberak babestearen aldeko apustu egin du. Nafarroko 136 udalen webguneei eragiten dien zibererasoak luze joko du. Informazio bermearekin berreskuratzeko lanean ari da Animsa. Arostegi etorbidea bizitegi bide handi bihurtuko da, izaera atseginagoa eta jasangarriagoa izango du, eta 17 bloke zein 15 altuerako 2 eraikin berezi izango ditu muturretan. Ollo Kontseilariak Euskara arlo sozioekonomikoan bultzatzearen alde egin du Euskara langai jardunaldien irekieran. EH Bilduk emakumeen kontseilua babestu du eta mailari exigitu dio eraso sexisten aurkako protokoloaren inguruko adostasunak errespetatzeko. El Lago eta Mendigoiti ikastetxe publikoetako kirola anitzeko pista nagusiaren estalkia berritzeko obrak esleitu dira eta datorren ekainean has daitezke. Nafarroko gobernuak Gurpea beti onak taldea saritu du emakumezkoen eskubaloi maila gorenera igo delako. Lola Indigo, La Oreja de Van Gogh, La Moda eta Kamela bestea beste izanen dira Sanferminetako gauak girotuko dituzten artistak foruen plazan. Jaso ikastolak bere lehen kampus artistikoa antolatu du ekainaren 23 uztailaren batera, Nafarroko 8 eta 12 urte bitarteko ikasle euskaldun guztiei zabalik. Navarra Arenan izango da buruz buruko finala. Nafarroko pilotalekua prest dago lehen pilotazalen munduko txapelketa garrantzitsuenaren finalerako. Eta goazen orain asteko agendarekin. Gaur maiatzak 25, 6etan ipuinaren ordua, euskaraz Maitane Perez ipuin kontalariarekin, Milagrosako liburutegi publikoan. Eta Xavier Xubelet musikariaren kontzertua herriko tabernan 8etan. Antzerki ikuskizuna ere, Fake begiari trampa Gaiarren 8etan. Hortzegunean maiatzak 26, ipuin kontalaria Kamishibairekin 6etan San Francisco liburutegi publikoan. Eta Etxepare Jalgiadi Batura hitzaldi errezitaldia Xavier Amurizaren eskutik Linguae Basconum Primitiae liburuaren arira, Condestable Cibiboxen 7:30.
Hortziralean maiatzak 27, Biba Boy antzerki ikuskizuna egonen da Dario Fo eta Franka Rameren omenez. 7:30 Zibibox Sandu Zelain. Eta larun batean, maiatzak 28, Kui, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototxen ikuskizuna 11:40 gutxitan Zentral Kafe Antzokian. Eta txalapartearen oinarriak ikasteko jolas lantegia, piztuta Euskal Kultur Begiradak zikloaren baitan. 11:00 hasiko dira Jus Larrotxako Zibiboxean. Eta ziklo berdinaren baitan, Txontxon Gilo tailerra 6:30 Sandu Zelaiko Zibiboxean. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Honakoan nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Ostalaritzak 18.300 langile baino gehiago ditu egun eta zailtasunak ditu langileak kontratatzeko. Azaltzen denez, ostalaritzak pandemiaren aurreko enplegu mailak berreskuratu ditu. 2.000 lanpostu sortu ditu 3 hilabetetan. Baina sektoreak ez du modu jarraituan eta egonkorrean lan egiteko profesionalik aurkitzen. Argazkian berriz, langile bat Sanferminetako esia ipintzen. Aldaz zurgindegia esia jartzen hasi da Santo Domingon jarri dute izenburuan. Beste albiste batzuetan, garraiok bidesariak onartu ditu ibilgailu astunentzat. Eta gorenak irizpidea aldatu du prozesaren indultuak berrikusteko. Azkenik, 18 urteko gazte batek 14 haur hil ditu tiroz Texaseko lehen hezkuntzako eskola batean. Diario de Navarran, lerroburuan, Nafarroako udalak gainezka eginda behin-behineko langileak finko bihurtzeko ahaleginean. Izan ere, udalerriek hil honetan argitaratu behar dute lan eskaintza publikoa. Argazkian berriz, langileak esia jartzen eta izenburuan, badator berriz esia. Beste albiste batean, etxabakoitzeko etorbidea Pio 12. modukoa izanen da. Gara egunkariko lerroburuan, Lakuak espediente bat bera ere gabe itxi du Cabacas kasua. Gobernuak aitzakiatzat jarri du prozesu judizialak diziplina prozesua eten izana, baina poliziaren legeak aukera ematen zuen gaztearen heriotzan inplikatutako manduei eta agenteei espedienteak irekitzeko. Argazkian berriz, Unai Laso eta izenburuan bere hitzak. Bide honetatik jarraitzen badut, lehenago edo geroago garaipena helduko da. Berria egunkarian, preso katalenen indultuak berrikusiko ditu Espainiako auzitegi gorenak. Urtarrilean ez duten onartu eskuineko alderdiek erabakiaren aurka jarritako heltzeak, baina iritzia aldatu du orain. Puigdemontek, Kominek, Ponsatik immunitatea berreskuratu dute, behin-behinean. Argazkian berriz, Australia Estatu Batuak, Japon eta Indiako lehen ministroak, eta izenburuan, Asia-Pazifikoan Txinari aurre egiteko aliantza sendotu dute. AEBen Australiaren, Japoniaren eta Indiaren Quead taldeek estatu quoa aldatu nahi izatea egotzi diote Pekini. Hainbat neurri adostu dituzte 4 herrialdeetako agintariek, horien artean Pazifikoko herrialdeetan inbertitzea. Errusiako petrolioaren enbargoa blokeatzen segituko du Hungariak bertzealde. Eta bukatzeko Euskal Herria irratia. Iratxe Alvarez indarkeria matxistaren aurkako plataformako kidearen hitzak. Erasoak zer diren argi eduki behar dugu, bestela ezinen diegu behar bezala erantzun. Bilerara deitu ditu Iruñako udalak feministak. Emakumearen udal kontseiluaren erabakiak errespetatzeko eta erantzunez jokatzeko eskatu dio plataformak. Sanferminei dagokionez, Iseo, Benjart, Goxuan Saltxa edota Sara Goxua egonen dira Sanferminetako egitarau ofizialean. Eta azken berri batean, Euskara arlo sozioekonomikoan bultzatzearen garrantzia nabarmendu du Oiok, Euskara langai jardunaldien irekieran. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur zaparradekin eta giro freskoarekin jarraituko dugu. Zaparradak bereziki goizean eta iparraldean botako ditu. Arratsaldean, aterreuneak
luzeagoak izango dira eta zaparradak txikiagoak. Gainera, arratsaldean hodeitza arinagoa izango da eta ostarte batzuk irekiko dira. Nafarroa hegoaldean ostarteak gailenduko dira goizetik hasita. Ipar-mendebaldeko haizeak traba egingo du tarteka eta Ebro ibarrean ziertzoa ibiliko da. Temperatura maksimoak apenas aldatuko diren, gehienez gradu 1 edo 2 igoko dira. Hortzegunean, oraindik euri pixka bat egin dezake iparraldean. Egunaren lehen partean, zerua lainotuta egongo da behe-hodeiekin, batez ere iparraldean, eta bereziki Kantauri isurialdearen ekialdean. Eta han-hemenka euri langarra egingo du. Arratsaldean hodeitza apurtu egingo da eta ostarteak irekiko dira, baina Kantauri isurialdearen ekialdean kostako zaio jasotzea. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du, eta herriberan ziertzoa ibiliko da. Hegoaldean giroa arinagoa izango da. Temperatura maksimoek gora egingo dute, baina freskoak izango dira, oro har 18-20 gradura iritsiko dira. Apur bat altuagoak Nafarroa hegoaldean. Eta arratsalde honetan erran bezala Pascual Rekalderekin gaude. Arratsaldeon, Pascual. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Ez da zeren. Bueno, lehenik eta behin zorionak. Esker mile. Bat ez dute egunero euskaltzain oso izendatzen, beraz, hortxen gure partetik, gure hoixen, ez? Zorion xumea, 2020an izendatu zizuten euskaltzain oso, baina, bueno, orai ospakizunak egiten ari zarete. Bueno, galdetu nahi nizun, zer moduz da prozesu hori, pozgarria, nola bizi izan duzu, sorpresa bat izan zen? Bai, bueno, nik hori 2020ko uztailean izendatu ninduten, eta egia da bi urte pasatu direla, berez 8 hilabeteko epea genuen hori sarrera hitzaldi egiteko do, barne araudiak ala erraten du, baina ikusita COVID-aren eragina eta COVID-aren egoera zein zen, iaz erabaki genuen luzatzea. Nahi genuelako esperantza genuen xertoekin eta ez dakizerekin egin entzuela itzina honek eta izanen genuela aukera egiteko, eta nik batez ere egin nahi nuelako jende itzinean amaiurren egin nahi nuen, ez? Eta orduan hala gertatu zen. Eta bueno, hori da pixka bat, badaramat bi urte horiek euskaltzain osoko lanetan ibiltzen naiz, osea, ez da, hau azken batean, ez dakit protokolario den, baina egiten da ez da euskaltzain oso izaten hau da, sarrera hitzaldi egin arte baizik eta izendatzen zaituzten zuzenean sartzen zara kurpilan. Beraz, ja, lanean hasi behar izan zara, oporra handitzik gabe. Bai, lehenago ere ibilean naiz euskaltzain urgazile laguntzaile badaramate urteak, orduan, bueno, pixka bat ez nago harrapatu. Baina beti bezala sarrera hitzaldi egin behar da, prestatu behar da, eta horrek ekartzen duen logistik aldetik, laguntza aldetik eta parafernele puntu hori egitea, eta bueno, gero nik uste dut oso ekitaldi hunkigarri izan zela, larun bateko, eta bueno, hori gero aipatuko dugu nire duzu. Bueno, ez dakit, Pascual, orain sumatuko duzun jendea, hola, zurekin izutu edo tentu zibiliko dela, bakizu, hola, mozten gara orain, ostra, euskara, saber, non sartuko dudan hanka, ez? Ez, bueno, denok sartzen dugu hanka euskararekin, hizkuntzarekin, eta bai espainolarekin, frantsesarekin, inglesarekin baldin bakizu. Bai, bueno, ez dugu izan behar, nik uste dut gizaki garela eta huts egiteko eskubidere badugula eta euskaltzainok ere bai. Osea, uste dut, hau da, aipatzen duzu, berbada euskaltzainak dena jakin behar duela. Bueno, ez da beti jakiten hizkuntzak hori itzuli hauniz ditu eta, bueno, saiatzen gara denetari pixka bat egiten eta gero izan behar da, zentzu pixka bat izan behar duzu eta, bueno, ez badakizu, ez dakizula hori aitortu. Nik ez da bat arazorik horrekin. Hoxen ez da euskartatzen, baina lotxarik ez, behintzat hori. Ez, bueno, pixka bat, gauza batzuk oso nabarmena baldin badira, behar bada bai. Hoxen da. Bueno, galdetu nahi zut lehenik eta behin, euskararekiko, ez dakit, zaletasun hori, maitasun hori, mirespen hori, ez dakit, betidanik datorkizu, ez dakit, betitik izan duzu, nondik sortzen da? Bai, bueno, ni berez, amaiurren sortutako naiz. Gurasoak ere aita zena amaiurren sortu zen, 1926an eta ama
Arizkungo, Aritzakungoa da, eta Aritzakungo atik etorri zen Amaiurra, duela, berrogeita hirurogeian etorri baldin bazen, duela 72 urte. Beraz, etxetik hartu nik euskara, eta gero eskolan dena erdaraz ikasi nuen, gara hartan ala zen. Eskola hau da bai oinarrizko hezkuntza orokorra, batxilergoa, eta gero batxilergoa bukatuta gero, karrera egitera jo nintzen Gasteiza, Euskal Filologia egitera. Hori zen bertze mundu bat. Orduko ja banuen lehitzen nuen pixka bat euskaraz, alfabetetu nintzen nire kontu ere, alfabetetu nintzen baziren liburuak, eta arekin pixka bat etxetik zen nekarren euskara hori jantzi nuen, idatzerako prestatu eta ega atera nuen, eta kontu horiek. Eta handik beraz, nola baitere, etxetik bazetorrela euskara gainera, seguraski nahiko zakit hitz egokia den, baina garbia edo, behintzat berezia, seguraski hor Aritzakunen eta horko ekosistema horretan batetik Amaiurkoa euskara eta Aritzakungoa, zenta amak ere egiten du gauza berezi batzuk egiten ditu, aitazenak egiten ez zituenak. Eta oraindik ere segitzen du, eta gero adinarekin ere gauzeiek ateratzen dira, gaztetan ibilitako hitzak ateratzen dira. Berba guri ere gauza bera gertatuko zaigu, oroitzen bagara behintzat. Eta bururi baldin badugu, baina etortzen dira lehenagoko, eta betiko galdera da, baina orain nik beti errandut hori. Beti erranduzu, baina nik ez dizut aditu hori. Orduan, beti errandut, eta horren badira beti adinarekin egiten da. Azaleratzen dira. Eta pixka bat ateratzen dira, azeleratzen dira, txikitan ibilitakoak eta normalen izaten dira, hori euskara aldetik garbiagoak edo ez dakit garbiagoak edo, ez behar bada hain kutsatuak gaztelaniarekin edo, hori da hizkuntzaren bilakaera da azken batean. Zait, hitz horietako bat erraten aldi guzun, orain zure amak edo berreskuratu duen? Amak badizu bastanen beti haunitz ibiltzen dela. Baditugu anitz, haunitz, hainitz, eta gero Gipuzko aldera eta asko, eta dituzu ez, horren haunitz. Eta nik etxean beti ikasi dut, haunitz, bai positiboan, bai negatiboan. Etxe haunitz bizitatu ditu medikuak, edo ez du etxe haunitz bizitatu, ez dakite, albaiteroak. Baina amak egiten du, negatibon ari denean edo, ez da jende anitz etorri, eta nik gelitu nintzen, haunitz ibiltzen du positiboan, hau da, eta negatiboan ez da jende anitz etorri. Bada beste kontu bat, adibidez, ahalezkoak eta egiten ditugunean, ahalera deitzen den hori ez, enaiz etortzen ahal, beti bakizu, etortzen ahal hori hori bastandarra da. Beti ibiltzen dute Nafarroan eta zen ahal horiek eta hasi bastan bidaso osoko egitura dela. Baina baditugu, baita gaur egun batutzat jotzen ditugun, daiteke, naiteke eta hauek ere galerak galtzen ari dira, baina ibili dira. Ez daizke etorri, ez daiteke etorri, ez daizke etorri, badezake horrek, ematen du hori euskara batuna den egeze hori, gertatzen da bastango euskaran bazeudela, eta pixkanaka galtzen ari direla. Eta adin batetiko gorakon artean normala da, baina gol gazten artean ez, hori da, baina dena da euskara. Beraz, ez da egia, nola baitere guk pentsatzen dugula, bastanen ahal bakarrik erabiltzen dugu, ahal denandako. Ez, nik uste hori ez daiteke, eta adibidez bastango mintzoa lanean, hor Pello Salaburuk eta Maite Lakarrek egin zuten hortan ere, hor aipatzen da berez residualak edo pixka bat ez direla, egia da zen ahalek joko handia ematen du, igual hizkuntza aldetik joko handiago ematen du bestea baino, eta ibiltzen da. Egia dezakena, adibidez hori datuago da, dezakena da dirua duna, hori dezakena da, hori nagusia handi bada, eta dezakena da, dezake ez da ibiltzen bestela. Naiteke, naike, leik, liteke, litzeke, horiek galtzen ari dira. Uste dut, pixka bat, egiten duguna da, beste hizkuntzetan gertatzen da hizkuntza ekonomia, bi formarekin moldatzen baldin bagara hitz egiteko, ez dugu lan handia horik egiten. Hori da. Bat hartu eta listo. Arekin segitu bai. Eusketa alferrak gara hizkuntzen aldetik edo... Gero norberaren araberakoa da hori ere, batzuek etxetik ere badakarrate, berbada erraztasun gehiago, edo gehiago egon dira, eta batzuetan gerta daiteke aitarekin egon zarela gehiago, eta aitarenak hartu dituzula, eta amarekin gutxiago egon zarela, baina norekin egon den,
edo nik anaien artean ere ikusten da, badugu adin diferentzia zaharnetik txikinera, eta nabaritzen da, eta berba da, batzuk norekin egon diren gehiago, haren erramoldeak, lokuzioak eta hartzen ditu. Hori zen, gure sustraiak eta iturriak nabaritzen dira eta transmititzen dira. Hitzaldi horretan, sarrera horretan, Amaiurren egin zenuenean, hiru gakoren bueltan egin zenuen hitzaldi hori, eskatu nahi dizut pixket, horietaz gako bakoitzaz ideiaren bat ematea, lehenengo gakoa zen hain zuzen ere, euskara batua eta euskalkien arteko ezagita harremana edo historia hori. Bai, aipatu nuen pixka bat, historia pixka bat eginez, 2018an mende hurrena izan zuela Euskaltzaindiak, 1918an sortu zen, hegoaldeko 4 provintzia edo artean, Nafarroa, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoak batu ziren, eta hor egin zuten pixka bat hori, hala sortu zen Euskaltzaindia, eta gero egia da Euskaltzaindiak handik 50 urteren buruan, 1978an, izan zela Arantzazuko biltzarra, eta Arantzazuko biltzarran jarri ziren oinarriak euskara batua edo euskara bateratu edo honen oinarriak, eta gaur hori, eta hori da prozesu bat, jendeak esan zuen orduan izan ziren izugarrizko kalapitak, izan ziren kalapitak euskalkiak galduko dira eta gure euskara, eta gero hori da pixka bat azken batean hizkuntza guztiek egin dutena da, behar dugu hizkuntza batu bat gaztelenek egin zuen bere garaian, frantsesak eta denek egin dute. Baina garaian erraten duzu Paskual egon zirela, liskarrak eta polemikak horrekin. Orain ere gero ere segitu zuten H-aren kontuarekin, eta beti uste izan duelako jende batzuek uste izan dute Euskaltzaindiak euskara batuan nahi duela bakarrik eta euskalkiak ez dituela nahi, hori ez da egia. Ez da horrengatik aurra aipatu nuen pixka bat batetik euskara batua dagoela eta bestetik daudela euskalkiak eta nik uste dut osagarria direla, eta horrengatik bigarren puntura joanen gara gero hiztegira, eta hor ikusten da baita ikusiko dugu Baztango zer ekarpen egin zion hiztegi aldetik euskara batuari. Hain zuzen horretan sartu nahi baduzu, bigarren puntua erran bezala Baztango hitzen ekarpena Euskaltzaindiaren hiztegiari, zer errantzen? Hori hasi zen, honekin askoek egin zuen hiztegia aspaldi, eta Diccionario General Basko, Español, Frances, horrelako bat zen, eta han izan zituen bi laguntzaile Baztandar, bi apaiz, bata hori, Juan Cruz Goienetxe, eta bestea Juan Bautista Gorosurreta, hori izan ziren, hori bere ekarpenak edo, galderak egiten zizkion honek askoek, eta horrengatik hori izan zen pixkat lehenengo hazia, horko hitz mordoxka bat sartu ziren askoren hiztegian. Eta, hori gero Gorosurretak badu gainera bokabulario de Baztanez, de Juan Bautista Gorosurreta, eta hor badira, eta gero aipatu nuen gainera uste dute hitzaldian, pixka bat galera dagoela, jakina, hori da 1900 kontu ezari gara, 100 piko urte pasatu dira, eta orduan galera beti izaten da. Ez, eta gero hori izan zen pixkat lehentaz hortik hori izan zen Baztango hiztegia sartu zena, eta gero Baztango hiztegia sortu zuen, gero Mariano Izetak. 85ean, gero 87ean liburua, eta hor ere sartu zituen Gorosurretan hitzak, berak bildu zituenak, eta gero bate galdetzen zion, gainera, bera Elizondon bizi zen, hori erlojo konpontzailea zen, eta etortzen zitzaizkion, eta ari galdetuko zion, eta apuntatuko zuen edozein paper buztanetan berak erretzen zuen bezala, eta gero horrekin atera zuen hiztegia, Baztango hiztegia, eta hori izan zen, Nafarroko gobernuak garai hartan, 97an, argitatu zuen bigarren hiztegia, lehenengo argitatu da zegoen Estornesen erronkarierakoa, eta izan zen arrakasta handia, saldu zelako lehenengo edizioa bukatu zen, eta bazen behar bat, hor ikusten duzu, gure euskara Baztangoa ez dela hain bazterrekoa. Ez gaude Euskal Herriaren erdi-erdian, baina Nafarrera eta Lapurteraren arteko tarte hortan gaude, gu erdibidean gaude, ez dakit muga hurbildu gulako izanen da, baina mugako endako erraten da, ez dakizula hangoak edo hemengoa diren, gu ere Euskal aldetik, hori da ez pixka bat horrela aipatu nuena ere, gurea gehiago dela gaur egun, gehiago jotzen dugula, Nafarrera aldera, ezenez Lapurtera aldera, harremanak ere aldatu direlako. Eta hori da pixka bat bigarren, eta gero hiztegian ikusten da hori. Hiztegian oraindik mantentzen da, baina hiztegian ere aldaketa datoz, azken batean aurra unitz, denak orain D ereduan irakasten dute,
eta euskara batua irakasten dute eskolan, eta horre ere bada aldea badira herri batzuetatik bestetara zenbat sartzen den euskalki edo tokian tokiko hizkera, lehenengo gauza irakasleak jakin behar du, eta badakigu zer gertatzen den, irakasleak ez dira denak tokikoak izaten, kanpoko ere badira, eta gero jarrerak ere bai. Lehenago txartza joten zen 420 erratea, eta 420 zela. Baina gaur egun ja hori pixka bat superatuta dauzkagu gauza hauek ez. Azken batean gehitu behar dugu euskara gerota hobea eta gerota kalitatea handiagoa izateko. Eta, Paskual, 3. gakoa, Amaiurko toki izenak, etxe izenak, pertsona izenak? Bai, hori berez etxetik hartu dudan hori ondarea da. Aita zenak gustoko zuen hori, eta, beti gustatzen zitzaion, hemen ikustea, galdetzea, eta kontuak, eta gero egia da horre 2000 inguru hortan edo Nafarroko toponimia eta mapagintza liburu 56, ez da zenbat liburu diren, liburu berde batzuk gero orain denak sarean daude, hor bildu zen Nafarro osoko toponimia da toki izenak. Toki izeneten artean sartzen dira, errekak, mendiak, belaiak, iratzeak, saroiak, izenak, horren horietan baztangoa sartu ziren eta Amaiurkoak ere bai. Hori izan zen pixka eta abia puntua. Hori baino lehenago egia da, adibidez apeoak izan zirela, etxeen zerrendak eta bazirela, baina horiek gehiago zeuden hortan artxibuetan eta horrekin ja sortu zen zerbait. Eta gero hori ikusita, etzen lan ona ere egin, ze batzuk badira herri batzuk hobeki daudenak, bertze batzuk baino. Eta gero pixkanaka gauza berriak ateratzen dira. Eta hor dago hendik lan bat egin beharra, zentak hori ere galtzen ari da. Galtzen ari da nola deitzen ditugun etxeak, nola gero deklinatzen ditugun, eta pixka bat Arauztegiako golf proiektua, Arauztegiko erran behar dugunean, pixka bat, bada galera bat, bada gaur egungo gazteak edo ezagutu ez duenak. Arauztegiko borda bat izan zela, orduan ikusten du Arauztegia, horren ko deitzen dio. Hori berez prozesu naturala da, baina hori pixka bat uste dut zuzendu beharreko kontua dela. Zenta berdin gertzen da Antxitoneako eta Jauregiako, eta hori ez da euskara behintzat zuzena izan, ez gure gurasoena behintzat. Hor hain zuzen ere, zuzena eta ez zuzenaren artean pentsatzen dut hizkuntza guztietan tentsioa gertatzen dela, ez? Zuk lehen erran bezala hizkuntza ere, garatuz edo aldatuz joaten delako, eta hor, egoten dira hizkuntzalariak nolabait ere pixkat zuzentzen edo ez dakit puntu bat arte balaztatzen, oztopatzen, frenatzen, ez? Eraldaketa hori, baino aldi berean ere momentu batean seguraski onartu behar dira hitz berriak, ez? Adibidez, baztanen orain hartu dugu ohitura ez da ja errateko, baino ez, uste dut ez da zeren erran behar da, ez? Baina, karo, erten duzu momentu batean mundu guztiak ez da ja erraten badu, onartu beharko litzateke ez da ja? Ba, lehen deiz gauza ja da, egia da baztangoa da, eta jende harritzen da horrekin. Ez da ja, da ja, jota espainola deitzen den horrekin, hori Javier, Jesuita eta hauek bezala. Eta ja bakarrik ere entzun donik, ja, nada, errateko ez. Ez da ja, ez da zeren, ez da zeri ibiltzen dute bidaso alde hortan, eta guk ez da ja ere, jakin onartu behar dela. Eta horrengatik gauza egitenak gerota jakin behar dugu gure euskara nolakoa den, zer dugun, eta gero horiek ea euskara batura hortak gehitzekoak diren. Ez badira gehitzekoak oso toki mugatuko direlako dira, toki horretako euskara, baina euskara hori zuzena da. Baldin eta ongi idazten baldin bada, eta zuzen idazten bada, hori zuzena da. Ez da ja, eta ez da batre, eta batzuk badira gauza batzuk ibiltzen direnak gurean, eta hori uste dut ongi dagoela. Orden, onartu beharko litzateke edo zuzendu beharko genuke? Ez da pentsature. Hori ez da ja, hori da, gainera, hori identitate seinalea da, hau bastandarra da. Horren pixkat izaten da, hori, ez da ja, gero badira, ez dakinik, fite eta hauek behar bada, fitek lotzen gaitu lapurterarekin, ez? Hori ez da errez galduko, hori ez dakite badu hori, entitatea hitzen horrek, eta baki hori da, frantzeseko fit, baina, fite biltzen da, agudo ere badakigu zer den, eta horrengatik uste izaten dugu, gero baitugu, tokian berean, ez dakinik, erdarazko alubia errateko, Amaiurren hilarra ibiltzen da, eta
baina Elizondo aldera Banabarra ere sartuta dago. Horren biak hor dabiltza eta biak zuzena dira. Zer gertatzen zaio Hilarri Euskara Batuarekin konparatuta? Hilar Euskara Batuan Hilar biribil edo gizante dela. Horretik normala izaten da, taberna batera edo jatetxe batera joan, eta babarruna ditugu, babarrunak guk ez du bibiltzen, baina ezin duzu ez ere Hilar errantzen eta entendituko du. Horren pixkat ikusi behar da, horren beti euskaltzen hiztegian egiten dena da, ikusten da, eremu zabalekoa den, horrengatik ez dagoa markarik, izan daiteke hegoaldekoa, izan daiteke adibidez gasolina, kanpotik hartutako hitza da, mailegoa, hegoaldeko hitza da, baina esantza, eta biak onartuta daude ura iparraldekoa. Biak ikasiko dugu zer den guk esantza eta haiek gasolina. Eta beste kontu batzutan, izate dute bertze eta beste datuago dago. Baina bertze ere zuzena da. Euskalkikoa izango da iparraldekoa eta Nafarrokoa, baina ez Nafarro osokoa gainera. Pentsa Iturrinen bertze eta Zubietan beste da. Badago muga bat. Baina biak zuzena dira, eta biak erabiltzekoak. Hain zuzen ere, Paskual, hor nik uste handitzek izaten dutela zalantza, handitzetan erraten dugu, ez, batuaz solastu edo zure euskalkia, baina adibidez, bertze izanen eta halako hitzak, edo arras, horiek batua dire baitere. Bai. Baina gu pentsatzen dugu, horiek direla gure euskalkia. Orden, non zein da batuan, zein da euskalkia? Nik uste dut, lehenengo gauza, euskaltzaindiak aspaldi errantzuen, euskalkian idatzi daitekela, mintzatu daitekela jakina, eta baina baldin eta betetzen baditugu, arau batzuk eta araua da ortografia batua izatea. Iten alkot, horrela idazten badugu, ez du egiten ahalko dut hori entendituko. Eta egiten duena euskaltzen hiztegiak da, erran, hau da, eremu osokoa, beste da zabalagoa, eta egia da Gipuzkoa eta Bizkaia baldin bada, eremu osokotzat hartzen dela, eta Nafarroaren zati handi bat ere besteko eremukoa da, edo izangote izanen, Nafarroan izanen normala da, eta ni itzultzailea naiz, eta aldizkari ofizialean ari naiz, eta itzulpenak egite ditugu, eta erranen nuke, izanen bakarrik ibiltzen dugula. Eta iruditzen zaigulako hori oso Nafarra dela, baina oso batua ere badela. Gertatzen dena da, hilko adibidez, hilko naiz, hilen naiz, hori gurea da, baztangoa da, eta iparraldekoa. Baina edaduraz txikiagoa da, izango izanenak baino. Horrengatik hor pixka bat ibiltzen gara, hiztegian eta jartzen zaizko adjektibo horiek hau da, errateko nongoa diren, iparraldekoak, Nafarrekoak, eta egia da gero eta gehiago, eta hor lan handia egin du Andres Iñigo Iturendarrak niaren tokian nago orain, berak 75 urte bete ditulako, lan handia egiten ari da, eta egin du orain arte, Nafarroko hitz horiek edo hiztegirazteko, nahiz eta izan Nafarroko marka, berdin da, bestela ez baduzu sartzen, ez da existitzen. Ez eta gainera edatua dira ez bakarrik baztangoak, adibidez Malerreka eta Bortzerriak, eta Ultzama, eta behar bada aezkoaraino ere bai, horko kontinuon horretan, mintzatzen badira horiek Euskara Nafarra dira eta Euskara ona da. Eta horiek lan handi egin behar da horiek erakusteko eta sartzeko. Hortxen egiten duzuen lan guzti hori, galdetu nahi dizut baita ere bukaerara pasatu aitzinetik, hor joku bat prestatu dugulako. Ez da egitzuk, adibidez, baztanen Euskararen egoera zer muz ikusten duzu, adibidez, gazteetan, pentsatzen dut, baztango hitz handitz erabiltzetik uzten ari direla, lehen erran duzun hezkuntzaren gatik, baita ere unibertsitatera joaten garelako handitzetan, ez? EAera, eta hor sartzen zaizkigu, batuazko bertze hitzak, eta zuk usten duzu pixket hor galera bat gertatzen ari dela, ez, zentzu horretan? Nik uste ari dela galera eta gero berdintze prozesu bat. Berdintze prozesu bat, azken batean pentsatu behar da, baztango eta eremu, ez dakinik landa eremuetako hizkuntzare lotuta dagola, lanbidei, nekazaritzari, abeltzaintzari, zurgintzari, argintzari, eta horko berezitasun horiek galtzen ari dira, ofizio horiek ere galtzen ari direlako. Eta gero egia da gure gurasoak eta guren adinekoak
adinekoek erdaraz ikasi dugu. Eta guk euskara izan dugu, ahozkoa gero batzuk egin dugu, saltoa edo egin dugu jauzi eta idatzira pasatu gara eta idazten ikasi dugu. Eta gertatzen dena orain ja aurrak txiki-txikitatik euskaraz. Euskaraz lehitzen dute, euskaraz eskribitzen dute, dena egiten dute, eta normala da, pasatzen dutelako egunean 7-8 ordu eskolan, eta gurasoekin, lehenago gurasoekin eta aitatxe amatxekin denbora gehiago egoten ginen, baina orain ez. Eta horren normala da hori gailentzea. Ontoa behintzat euskara izan daila zuzena eta izan daila hizkuntza, eta batez ere mintzatu behar dugu, eta mintzatzean gaude pixka bat hori. Eta ez da bakarrik errua mintzatzen duenarena, uste dut sistemak ere ez duela laguntzen, eta ahalegin handiak egin beharko lituzke, gobernuek edo nahi duzunak, ez bakarrik utzi personaren baitan, hori, hau da, ala egin behar duzu ezuk, ez duzu erdaraz mintzatzen zara, eta nahi baduzu euskaraz mintza zaitezke. Hau da, ez da bakarrik norberaren kontua, nik uste dut ere behar direla, bai kiroletan, bai eskolaz kanpokoetan eta kontuetan behar da, gauza gehiago, aukera gehiago behar da, ikusentzunezkoetan, eske orain internet dago, eta interneten dena dago, eta baina hori pixka bat, egia da aldaketa sortatu zela, baina gura aita zenari, herriko Andre Xahar bat egarratzen zion, ze gaizki mintzatzen zareten zuek gazteak, pentsa. Orduan, hau da, galera hori, nik uste dagoela batetik bai, egia da, hizkuntza beti kalitate galera izaten du, baina alde batetik hiztun gehiago ere badago baztanen, irabazi dira, Elizondo Iruritako zati handi bat, eskolak hasi ziren euskaraz ematen, ikastolak lan handi egin zuen, orduan hor irabazi dira, badira belaunaldiak, nire belaunaldikoak gertaldunak Elizondon, baina gero ondoko berbada, ondoko belaunaldian edo 4-5 urte, gazteagoak ziren horiek eskolan ikasi dutenez euskaldundu dira, eta gero horiek umeak izan dituzte, eta pixka bat alde horretik haunitz aldatu da. Lehenago beti Elizondo guretako zen arrunt erralduna. Iria. Iria, eta gu ginen kaxeritoak. Herrikoak ginen kaxeritoak, baina gaur egun Elizondon beste kontu bat dago. Aldakuntza handia izan zen, ikastola sortu eta pixka bat horrekin ez. Hortxen, euskararen gatazkak eta beti gudu horietan, ez? Gerra horietan euskara, aurrera pauso batzuk ematen, bertze batzuk atzera, hor ikusi ditugu orain ere, berriki eginen euskara aurrera lelopean egin diren manifa potente horiek, gero Nafarroan ere, hizkuntza merezimendu dekretuarekin eta, hortxen ez, atzera pausoak akaso euskararen egoera. Administrazioan lan handi egin behar da, ni itzultzailea naiz ofizioz azkeneko 30 urte honetan eta dena ez du itzulpenak konponduko. Garbi dago, langile euskalduna behar ditugula, jakina, Baztango udalean badira, eta berakoan, lesakakoan ez dakiz zer. Eta baino administrazio orokorrean, eta gau zer gertatzen da, administrazio zentrala Iruinean dagoela. Eta Iruinean legez derrigortuta ez dagoenez euskara izatera, orduan errolduna dira langileak, eta horren, hori itzulpenak erota gehiago egiten dira baina uste dut langileak euskaldundu behar dira, eta langile horiek eskatu bertzaie euskaraz egin behar dutela, eta horrela konponduko dugu, konpontzen hasiko gara behintzat. Hortxen, Paskual Rekalderen hausnarketak, barnetik ere behar direla gauzak aldatu erraten zenuen bezala, eta ofizioz ez zara bakarrik itzultzaile izan, baita ere egon ziren, ezakit ofizioz edo behintzat parte hartzen, egako batzorde horietan, zuzendaritzan baita ere, eta orain prestatu dugu amaitzeko joku txiki bat, zeren gu gazteok Paskual zuk jarritako froga horiekin haunitz sufritu dugu, ni orain ere egako ahozkoa egiten nabil eta horren emaitzak jakiten ditut, beraz, hortxen. Horrela egiten baduzu uste dut gaindituko duzula. Bueno, hortxen, berak Paskual Rekaldek eman dut. Ez nago epain baian orain. Bueno, beraz, prestatu ditut hemen 4 galdera, atarikoko 4 galdera, eta ea zer diozun, Paskual. Gizu beti utxe egiteko eskubidea ere badugula euskaltzainok eta jendarruntak ere bai. Erabat, eta bertzenaz gainera moztuko dugu, ez dute ikusiko ezer ikusleek. Bueno, lehenengo galdera, hemen, da, zer da mordoilo zalea? A. Zuhurra diruzalea dena. B. Hizkera nahasi erabiltzen duena, bi hizkuntzetako hitzak erabiltzen dituena.
C. Janzkera zaharra baldarra erabiltzen duena, edo D. Odolkiak eta beste tripakiak gustuko dituena. Hombre, nik uste dut B dela, euskara mordoilo egiten du horrek, erraten da, pixka bat nahazten dituenean, hori, gaztelania eta euskara kasu honetan, edo frantsesa eta euskara iparraldean. Hore, euskara mordoioa behintzat horri deitzen zaio. Eta asmatu duzu, lehenengoan aprobatua. Bigarrena, mutikoak ez omen zion, tarara, ulertu maisuari. A. Mutikoak ez omen zion ezeri ulertu maisuari, mutikoak ez omen zion ezerrez ulertu maisuari, mutikoak ez omen zion deusez ulertu maisuari, edo mutikoak ez omen zion jaere ulertu maisuari. Nik uste dut deusez eta jaere biak, hori, ez zion jaere ulertu guretako zuzena da. Hori, espero dut, egan ontzat ematea. Ontzat emara dute. Orain, jaere sartu genolako iztegian eta pixka bat, hori da, azken batean uste dut, aipatu dizuete hori, euskalkierenak eta zuzena baldin badira eta baldin badute edadura bat sartzen dira. Igual hau, zuk jarritako galdera. Behar bada bai, hori. Entzeatzen ginen pixka bat horrelakoak ere paratzera bai. Begira. Bertze bat, dantza ikastora egingo balu, tangoa eta flamenkoa dantzatzen lekike, bazekien, lekizke, edo zekizkien, hau zaiagoa, Dantza ikastaroa egingo balu, tangoa eta flamenkoa dantzatzen... Lekike hori izan daiteke, baina, ez dakinik. Eta berriz ere asmatu duzu? Bai, ala berdu zentari zara, horako suposizio batean, ez? Suposizio bat, hori, jakingo balu, horra ibertu duzu, jakingo balu, hori baztanen, ibili izan da orain arte, jakiten balu. Eta hori da, iparraldetik datorkigun beste bere hizkuntza bat. Horrek iten balu hau, egiten balu hau, eta gaur egun hori egan behar bada elitzeke ontzat emango, baina bai bada gure hori, eta iparraldean alebiltzen da, horrek egiten balu lan hori, eginen genuke ez dakizer. Hori eginen balu, baina baztanen egiten balu bibiltzen da. Egiten balu, ara. Bueno, lautik 3 eta azkenekoa, Pascual, zein erabiliko du errementariak? Goldea, aitzurra, ingudea, edo eskuarea. Errementariak aipatu duzu, zein aipatu duzu? Goldea, aitzurra, ingudea, edo eskuarea. Hombre, ez dakite, berez aitzurra laborariak ibiltzen du, ingudea, berez segapikatzen ibiltzen dutenak, ez dakit errementariak hori ibiltzen duen. Hori egin, ez dut oso garbi galdera hori, ez dakit oso zuzena den. Bueno, hemen jartzen duena, ze ingudea. Bai, hau da, berez ingudea burdinezko hori da, eta gero hor pikatu egiten da inguderen gainean sega, pikatzen dutenek. Ados. Eta egia da eskuarea, hori ere pixka bat hor sartu genuen arraztelua. Eskuarea, batez ere Gipuzkoa Bizkaiko hitza da, baina eskuarearen ordez guk arraztelu ibiltzen dugu. Eta hori ere sartu zen, horregatik horri dugu pixka bat lan bat, gure ere erakusteko, bestea bezein batua dela. Lan hori egin behar da. Tortan ari gara uste dut. Hortzen Pascual Rekalderen ekarpenak, haunditzen burua usteak ere sortu izin dituenak. Gaurkoan ega gainditu duzu, beraz zorionak horrengatik ere. Bai. Eta erran dugun bezala lehenago, Pascual Rekalde, euskaltzain osoa izendatua 2020an, zorionak eta mil esker gurean egoteagatik. Esker mila zuei. Eta ikus ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Eta Iruñean San Ferminei dagokienez, Lola Indigo, La Oreja de Van Gogh, La Moda edo Kamela San Fermin gauak Foru Plazan kirutuko dituzten artisten artean. Udalak kokapen horretarako eta konpainia plazarako kontzertuen eskaintza aurkeztu du. Plaza horrek jazzaren eta munduko musiken aldeko apustua egingo du berriro. Bertze berri batean, alkateak Open Lab proiektu europarraren ordezkariak hartu ditu. Iruñean mikroenergia aktiboko zentro bat sortuko baitu Arrotxapean.
eta Enrique Maia alkateak doluminak eta babesa helarazi dizkio Paderbornen hiri anaiari, joan den ostiralean tornadoek eragindako suntxiketen ondoren. Gutun bat bidali dio Michael Dreyer alkateari Iruñaren lankidetza eskainiz. Eta azkenik, Bosquecillo kalea oinezkoentzat jartzeko lanek Erdi Aroko 30 bat ehorzketa eta kanpaiak galdatzeko gune baten hondakinak argitara eman dituzte. Aurkikuntzak iazko uztailean egindako lagin arkeologikoen bat datoz. Izan ere, ehorzketek detektatu zituzten egun haietan lagin guzti horiek. Eta hausen dena gaurkoz, asteazken honetan magazinean, mila esker euskarazko telebista honetan egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.